Pozdravljeni na pogovoru z baskovskimi pisatelji Mariasom Lando, Pačijem Subisarreto in Juanom Cruzom Igrabidejem. Naj jih uvodoma na kratko predstavim. Baskovska avtorica Maria Landa sodi med najizvirnejše avtorje za mlade bralce na Iberskem polotoku, za katere je v baskovščini napisala več kot 30 knjig, ki so prevedene v številne jezike, med drugim tudi v slovenščino. Bralci tako lahko posežejo po njeni slikanici Slon ptiče srčni, pa tudi problemskih mladinskih besedilih Krokodil pod posteljo, Ko so mačke tako same in Moja roka v tvoji. Vse je izdala založba Malinc, prevedla pa jih je Barbara Pregl. Za svojo literarno ustvarjalnost je Maria Landa prejela številne nagrade, med drugim tudi najprestižnejšo nacionalno nagrado za mladinsko književnost. Špansko združenje za otroško in mladinsko književnost jo je večkrat predlagalo za Andersenovo nagrado, dvakrat je bila uvrščena tudi na Ibijev častni seznam. Njena slikanica Slon ptiče srčni je bila uvrščena na seznam belih fran. Pripoveduje pa o čisto posebni slonici, iz katere se vsi norčujejo, potem pa dogodki poskrbijo, da se stvari spremenijo. Krokodil pod posteljo v središče postavlja osamljenost in problematizira načine, na katere se z njo soočamo. Tudi Majder, glavna junakinja romana Ko so mačke tako same, je osamljena in uteho najde pri mački Oteliji, a se stvari zapletejo, ko mora muca proč. Krajši roman Moja roka v tvoji je literarno dovršeno problemsko besedilo z odprtim koncem, ki bralca spremlja tudi, ko knjigo že zapre. Pači Subisarreta se je rodil leta 1964 v Baskiji. Ko je bil majhen, je bil debelušen, se je imel zelo rad slaščice. Želel si je, da bi bil, ko odraste, slaščičar, a ko je končal študij španščine, je začel pisati in s pisateljevanjem še do danes ni odnehal. Objavil več kot 30 knjižnih naslovov, ki se odlikujejo po izčiščeni pripovedi in izjemni senzibilnosti. Na svoji literarni poti je doslej dobil nekaj pomembnih nagrad, pa tudi privilegij, da lahko živi od svojega literarnega ustvarjanja. V slovenščini ga poznamo po slikanici Usoa, prišla si kot ptica, ki je z ilustracijami Elene Odrejozole izšla pri založbi Malinc. Besedilo brez moraliziranja in v izredno poetičnem jeziku spregovori o tematiki seljenstva. Ilustrirano knjigo Čudovito potovanje Ksija Tjancija je v slovenščino prelila Ana Fras. Izšla pa je pri založbi E-besede. Pripoveduje o potovanju največjega človeka na svetu, ki se svojega doma v Tibetu poda, da bi videl morje, spotoma pa opazuje svet in doživi še veliko več kot le pogled na morje. Ilustracije Elene Odrejozola bogatijo tudi ilustrirano knjigo 7 noči s Pavlo, ki jo je Pači Subisarreta napisal skupaj s Juanom Cruzom Igrabidejem. V slovenščino pa jo je prevedla Ana Fras. V tej, skupaj z glavno junakinjo, ki mora nekaj dni preživeti v bolnici, spoznavamo zdravilno moč zgodb. Juan Cruz Igrabide je v slovenščino najbolj prevajani baskovski mladinski avtor. Učitelj, predavatelj, pesnik in prevajalec je svet pravljic in pesmi odkrival s svojimi učenci in otroki, pa tudi v baskovskem ljudskem izročilu, ki mu je namenil veliko svoje raziskovalne pozornosti. V letu 2020 je tudi v španščini izšla njegova znanstvena monografija Bularetik Minzora, Od prsi k besedam, v kateri je opozoril na pomen baskovskega ljudskega slovstva za otroke. Igrabide je avtor več kot 50 besedil za otroke, slikanic, pesniških zbirk in proznih besedil. Za razvoj baskovske mladinske književnosti je najpomembnejša njegova otroška poezija, v kateri je ubil stare in vnesel nove pesniške oblike, kot je haiku. Je prejemnik številnih nagrad, med njimi je najprestižnejša španska nacionalna nagrada za mladinsko književnost. Ob že omenjeni knjigi, ki jo je napisal v soavtorstvu s Pačijem Subisarreto, v slovenščini v prevodu Barbare Pregl lahko posežemo po seriji slikanic o dečku Joni. Slikanice tematizirajo čustveno opismenjevanje, v knjigi z naslovom Jona in prestrašeni hladilnik spoznamo tematiko strahu, o žalosti beremo v slikanici z naslovom Jona je žalosten, ljubosumje obravnava Jonova budilka, kaj je prav in kaj ne Jona v stiski, lulanje v posteljo, Jona ima veliko težavo, odraščanje pa adijo Jona. Slikanice o Jonovih vsakdanjih težavah, ki se včasih zdijo težko rešljive, je ilustriral Mikel Balverde. Pesniška zbirka S prstom na nudi
Ponuja pregled Igerabidejevega pesniškega ustvarjanja in zajema pesmi za najmanjše otroke, prstne igre, uganke, pa tudi bolj zahtevne pesmi v obliki hajkuja. Nekatere pesmi so našle tudi pot v slovenske antologije mladinske poezije. Arratsaldeon, poz handia dut Mariasun Landa, Juan Cruz Igerabide eta Patxi Zubizarreta mai ingurua honetan agurtzeko. Ez gaude Slovenian, baina virtual moduan bai Ljubljanako liburua azokan. Hau, nire lehenengo elkarrizketa euskaraz da, eta poz-pozik nago nire lagunerekin hitz egin ahal izateagatik. Lehenago, zuen aurkezpena egin dut. Orain, eskaera bat daukat. Elkarren berri eman dezakezue, adibidez Juan Cruzek eta Patxik Mariasuniari buruz, nora da belerana, zergatik da garrantzitsua, eta gero Patxiri buruz eta Juan Cruzi buruz. Estaldi gutxian, mesedez. Lehenengo Patxi adibidez? Ederki, Barbara, niretzat ere ohore bada hemen egotea, naiz eta troglodita digitala sentitzen naizen, eskuz idazten jarraitzen dut, baina pozgarria da Mariasunekin, Juan Cruzekin eta zure bitartez Eslovenian sentitzea. Batez ere jakinda gure liburuak haur esloveniarrek ere irakurtzen dituztela, ezta? Hori opari bada. Eta pozik nator baita ere Mariasuni omenaldi bat egin berri diotelako Bilbon, eta aspaldiko partez Juan Cruz eta biok elkartu ginen, eta gauza asko esan ditzaket, ezta? Ez dakit, karabana baten gidari sentitzen dute Mariasun, bere liburu asko niretzat eredugarriak dira, klasiko bat da neurri batean, ezta? Eta ez dakit zer gehiago esan, ez dakit, behar bada, hori, aipatu genuen bere ahotsa, ezta? Bilbon elkartu ginen, hau da, gauza txikiei begiratzeko modu hori, eta aurren ahotsa paperean jartzeko duen gaitasuna. Behar bada hori da, ez dakit, aipatu daiteken gauzetako bat. Nik ahotsaren kontuarekin jarraituz, esango nuke Mariasunek ordura arteko aur literaturan, baldin bazegoen oso urria zen ordura arte euskal aur literatura, berritu egin zuela kontalariaren ahots hori. Eta kontalariaren ahots hortan zegoen aur literatura, nazioarteko aur literatura, batez ere nik izango nuke Europako iparraldeko literaturako ahotsaren oihartzunak entzuten ziren, beti ere gure tradizioarekin loturik, eta lehengo egunean, Mariasunen omenaldian, ikusi genituen adibide batzuk nola lotzen zituen tradizioko ahotsak Europako ahotsekin eta printze txikiarekin eta horrelako literatura motarekin. Oso ondo. Zer iruditzen zaizu, Mariasun? Mariasun honetan dago emozionatuta. Batetik ikusten zaitu dalako, Barbara. Eskertzen dizut, konbidapena, Eslovenian egoteko aukera online hau. Eta nire beste kide literature gilekin gertatzen da, Barbara, maite ditudala. Zingo dugu maitasunarekin. Ni maite dut izugarri Juan Cruz eta izugarri Patxi. Orduan, beraiek esaten duten entzuten dut, baina neurri batean arraro bezala egiten zait. Sinisten diet, baina beraiek nik uste ezagutzen degula elkar.
gure bideak batera joan dira momentu batutan, oso gertu egon gera. Orduan, ondo iruditzen zait, baina nik ere estimatzen ditut asko beren lana. Nik ere elikatu, alimentatu naiz beren lanekin. Orduan, nire esker ona ere antzekoa da. Ez dut gehiago hitz egin naizen bestela. Segiko dugu? Bai, Bai? Bai? Bai. Patxeri buruz, adibidez? ni Patxi, claro, Bai. Patxi, nahi iruditzen zait gaztetxo zenean ezagutu nuela. Ni gaztean nintzen, ez nekien, baina gaztean nintzen. Eta gaztetxo bezala, eta eginez ikusi dut, onditzen, idazle bezala. Lehenengo Euskadi saria eman zitzaionean, ni neon epaikide, eta uste liburua zela Matias Ploffen abenturak. Eta orduan, ni goratzen hor nik ikusi nuela, zerbait diferente, defenditu behar izan nuen, eta gogoan daukat ere nola Patxi zen oraindik gazte, ilusio ondiz, ze bultzada eman zion hori, eta geroztik, nik uste guetatik ere profesional bihurtu dana bakarra bera izan da. Eta bere liburu gintza ere oso handia da, liburu zerrenda izugarria. Ikutu dituen istorioak eta bere maitasun edo gustoa ekialdeko historia horiengatik, sensibilidade oso berezia adierazi du, pixkat errefuxiatu edo beste kulturetako gure gizartera etortzen diren horiekiko, ezako bera bota ezinbestekoa da. Eta Juan Cruz zera ipatuko dugu baioa maixu handi bat. Horrek ikutu ditu genero guztiak. Zaioa, itzulpen gintza ederra. Klasiko asko itzuli ditu oso ondo aurreta gazte literaturara. Oan daukat Ulises. Maitagarri edo literatura tradizionaleko iturri horietatik edandu, eta nabaitzen zaio, bere sensibilidade izugarri hori idazten duen gauzetan, danekin ausartzen da. Liburu pilo bat historia asko idatzi ditu. Orduan nezako da oso idazlea handia, eta gainera polifazistikoa. Nik uste antzerki ez diot ezagutzen, baina beste guztietatik egin du, eta helduen literatura, bat eta bestia ere, helduen literatura landu dute oso ondo. Osea, nago bi idazle eta lagun handi horiekin. Bai, nik Patxiz esan beharko nuke, Maria Asunek gauza ederrak esan ditu, eta eskertzen dizkiot. Eta nik Patxiz esan nezake, Patxiren, ni harritu ninduen hasieratik Patxiren prosaren musikak. Izugarri harritu ninduen. Eta uste dut, aditu naiz pentsatzen, nondik edo ote datorren. Entzuten da, zalantzarik gabe, Patxiren prosan, arabiar tradizioko, basamurtuko oihartzunak entzuten dira. Baina baita ere entzuten dut, batez ere euskaraz entzuten dunik, Nafarroa eta Euskal Iparraldeko halako bereganatze berezi bat. Zera Gipuzkoako edo batuarekin, euskara batuarekin eta Nafarrarekin egin duen halako musikalidade berezi bat, eta nik hasieratik harritu ninduena, ez? Eta gero kontatzeko, daukan habilidade izugarria, baino beti musika horrekin. Eta, bueno, hori, ez dakit, klabe batzuk uste dut harrapatu ditu da, baina asko ze gehiago daude hor, ez zalantzarik gabe. Nik ere esan behar dute, behar bada musikalidade hori zaidala Juan Cruzengan
harrigarria, ezta? Joan den astean, Mariasuni buruz hitz egin genuen Bilbon, eta hasi zenean errezitatzen ahozko literaturako kontu bat, ezta? Poema moduko bat, ezta? Ja jarri gintuen hizkuntza miresgarri batean. Hau da, arabieraz esaten da ipuina kontatzea dela gauez hitz egitearen artea, ezta? Eta nik uste Juan Cruzek hori lortzen duela egunez ere. Hau da, edertasun hori transmititzen duela egunez, hitzaldi batean, ezta? Eta bai, egia esan, eta egia da hori sentitu nuela joan den astean, eta hori sentitu dut askotan Begininiaren poemak liburuekin edo bera errezitatzaile ere bai, ezta? Bere poemak ahoz entzuten ditudanean, ezta? Beraz, niretzat ere maisu handia da, eta ulertzen dut Mariasunek esaten duenean ze zaila den hitz hauek teorizatzea besteetaz, ezta? Baina niretzat ohore handia izan da, bide zati batzuk elkarrekin egitea, eta ez dakit, privilegiotzat daukat, eta batzuetan teorizatu behar da. Eta hori da behar bada lehen geratu zaidana. Uste dut, bai Mariasun eta bai Juan Cruz baita ere teorizatzaileak izan direla. Eta eskertu ditugula haien gogoetak literaturari buruz, ezta? Haurrari buruz, pedagogiari buruz, transmisioari buruz. Eta uste dut sorkuntza oso importantea dela, baina beste hanka bat ere behar duela, eta da nola zabaldu haur literatura, nola behar bada orain hitz egingo duguna, ezta? Eskerrik asko bioi. Bai, oso ondo, eskerrik asko, bai. Kanpotik, Euskal Herriko literaturak azken 50 urtean jauzi handia eman du. Euskara garratzen lagundu du eta ere sistema literario erraiki du. Denok parte hartu duzue prozesu honetan. Zein duzuen ikuspuntua barrutik? Bueno, adinez nola naizen zaharrena, egia da, ni hasi nintzela 74ean Franco hil baino lehenu, euskal kulturako munduan, eta inork esan baligo gaurkoa ezagutuko genukela ez genuke sinistuko. Osea, aldaketa izugarria izan da. Jauzi hori oso handia izan da. Nire iritziz euskal literatura ere bai, baina euskal haur eta gazte literatura bereziki oso nabarmena da, begi bistan dago. Ni hasi nintzenean andereño, umiak ez zuten ezertxore. Asmatu iten genituen ipiak, fotokopiagailuan ateratzen genituen, eta orain berriz orain dela urte batzutan, ezke daukago produzio pilo bat, argitaletxea, mordoak. Osea, egin dan aldaketa batzutan esaten duen buruari, baitu, bizitza laburra da, baina nik suerte izan dut ezagutzeko denbora txiki honetan aldaketa handiak. Eta horietako bada, ikastolak hasieran edo 75. urtean edo 16 edo 80. hamarkadan deitu zitzaiona haur eta gazte literaturako booma, baina Espainia, Katalunian, Galizian, leku guztietan, ezagutzea eta ikustea nola eraikidan haur eta gazte literaturako sistema. Batetik, obra korpus bat, bestetik, idazle korpus bat. Merkatua edo irakurlego batze, hori gabe ez goa sinora. Argitaletxeak, kritikariak edo bitartekariak. Batzutan esaten diren buruari, ze izango naiz, oso baikorra, oso optimista, baina ez, nik uste da objetiboki datuak izango bagenitu, emandako jauzia izugarria izan dela. Utsune asko daudela, ados, baina euskal
euskal kulturaren historian, ez dut uste inoiz, bueno, txango didazue, Patxi eta Juan Cruz ados zaudeten, baina ez dut uste inoiz eman denik olako boom edo estanda ederrau. Ados zaudete? Bueno, ni helduko diot. Bai, ados nago, erabat, eta olako boom bat izan zitekeen gerra aurrean, gerra zibila gertatu ez balitz, seguru asko. Orduan hasia zegoen mugimendu oso potente bat, baina gerrak moztu zuen. Eta gero egon ginen, ia 30 urte burua altxatzeko, edo gehiago. Eta orduan, ni ere, Maria Asun bezala, hasi nintzen, bai herri tradizioarekin da, bai asmatuz, eskuan oso material gutxi zegoen, eta orduan asmatzen umeentzat. Eta nire lehen aterrizaje polita izan zen, 20 urterekin, ez dut inoiz ahaztuko, ikastaro bat Jose Maria Satrustegi antropologoarekin, eta Lourdes Iriondo, kantari, antzerkilari, aurrentzako idazten zuen, emakume zoragarri batekin, egin nuen ikastaro bat, eta niretzat hasi zen beste garai bat handik aurrera, bai personalki, eta gero handik aurrera ezagutzen hasi nintzen idazleak, orduan bai Jose Normazabal, gero Maria Asun Landa, Angel Ertzundi, gero Patxi Zubizarreta, orduan sortzen hasi zen hor kate bat. Nire lehenengo pospoloa piztu zen Jose Maria Satrustegirekin eta Lourdes Iriondo kantari zoragarria izana bere garaian gaztetan, eta haiekin hasi zen. Jose Maria Satrustegik izugarrizko altxorra zeukan aurri ipuinena, poemak ere bai, baina batez ere ipuinak tradiziotik jasoak, eta orduan harekin hasi nintzen. Bai, ondo dago gerra gogoratzea, ze gerraren ondoriotako bat eta diktaduraren ondoriotako bat izan zen, uste dut Maria Asunek ere aipatu izan duela noizbait, ezta? Hizkuntza galtzea. Hau da, ni gaztea nintzela, noski ez genuen euskerazko libururik, baina hizkuntza ere galdu nuen. Eta haur literatura irakurtzen hasi nintzen besteak beste euskera berrik ikasteko. Eta orduan hasi nintzen literatura gozatzen eta sinpletasun hori topatzen, baina modu nolabait ere sakontasunera bide bat zela ikusi nuen. Hau da, modu xume batean gauza sakonak esan zitezkeela. Eta Juan Cruzek esan duen bezala, gozatzen hasi nintzen Maria Asunekin, Atxagarekin, Jose Antonio Ormazabalekin, Angel Ertxundirekin, eta eredu izan nituen jakin gabe idatziko nuela. Eta gero beste suerte handi bat izan nuen, ahotsak aipatu ditugu, eta ezagutu nuen Jose Arratibel. Jose Arratibel izan zen ipuin kontalari handi bat, baina besterik gabe, bera lekuko bat izan zen, eta bere aitari eta bere baserrian entzuten zituen txikitan aurripuinak, ezta? Ez dakit, gure Txanogorritxu, gure Errauskine, bere erara kontatzen zituen kontu zaharrak liburuan. Eta halako batean, idazten hasi nintzen, poliki-poliki esperimentatzen, ezta? Eta esango nuke, nolabait ere, katakunbetatik, hau da, iluntasun osotik pasatu ginela, ezta? Batez ere, ez dakit, gure aurretik ibilitakoen bidetik, urrezko aro bat ere bizi izan genuela, nik txikitan bakarrik Txanogorritxu irakurri nuen euskeraz. Euskera batua ere etzegoen garaian. Baina gaur egungo aurrek oso gauza ederrak dauzkate, oso liburu ederrak dauzkate. Baina behar bada guk ez genuen eta asko estimatzen genuen. Hau da, gaur egun gauza asko dauzkate, baina ez dute irakurtzeko gogorik. Behar bada horretaz hitz egingo dugu, ezta? Edo ez ditugu bultzatu irakurtzera. Horregatik, esango nuke urrezko aro bat bizi izan dugula,
baina pandemia aparte utzita, gristasun batean gaudela edo geundela lehendik ere, ezta? Hau da, literatura gozamen moduan, baino ez dakit, sufrikario tortura moduan ez ote dugun transmititu, ezta? Haur eta gazte literatura oinarrizkoa da irakurleak sozializatzeko prozesuan. Irakurleak gara txikitan irakurri dukulago, edo irakurri digutelako. Zein da zuen harremana irakurleekin? Nere kasuan izan nuen harreman estua haur munduarekin, baina aspaldi galdu dut. Eta esan nahi dut nik 25 urte gero ja unibertsitatea lan egin nuen, familiarik ez dut, umerik eta ez dut izan. Baina hala ere, nere kasuan behintzat, historia sortzeko nere baitatik edo atera ditut ideiak, Esan nahi dut, nik uste dut ondo da ora, umekin egotea, momentu honetan ere gure etxian badago txiki bat eta deno gaude ari begira, baina nik gehien bat eta irakurri detena, nire baitan barruan dagoen horrengandik bezala atera detela uste dut. Nik uste dut nire lagunak, Patxi eta Juan Cruzek edo harreman estuago izan dituztela hor konkretuekin hori erantzuteko, Barbara. Bai, oso ondo. Mesedez, Patxi eta Juan Cruz? Juan Cruz behar bada? Bueno, nahi gara. Bueno, zera, bai egia da, nire kasuan aurrekiko harremana literatura idatzi baino lehenagotik hasi zela, nik maisu ibili nintzen urte askotan, eta aurrentzako idatzi baino lehenago guraso ere izan nintzen, umeak izan genituen, egia da, baina horrek idazteko momentuan ez da nahikoa hori. Horrek egia da, niri ispilu bezala balio izan dit, ezta? Ispilu bat, eta nire barrengo aurra errazago topatzeko modu bat izan da, baina azkenean barrutik atera behar duzu historioa. Aurrak sozializatzeko zeran aur literaturaren indarra, nik konprobatu dut, batez ere txikiekin, oraindik, gaur egun, oraindik ere, literaturak erakarmen indar ikaragarria duela. Bilobekin aurten probatu dut, aurtengo udaran, 4 urteko bilobakin, erreka ondoan, bazter guztietan ipuinak eskatzen, eta baita ere, konprobatu dut, literaturaren gozamena, liburutegietan adibidez, edo eskoletan, batez ere aurrak behartu gabe edo obligatu gabe joaten direnean. Momentu hortan sortzen dira harreman literaturarekiko, testuekiko harreman gozagarriak oso, eta oraindik ere esperientzia horiek gertatzen dira. Gero, hezkuntza sistema osorik hartzen badugu, eta adinean gora guazen enean, eta Andereñoak matematikako fitxa jartzen duenean, hori Maria Zunaen ipuin baten, ari naiz, ematen ez, orduan gauzak pixka bat zaildu egiten dira, zenbat eta adinean gorago, orduan eta gehiago, hori egia da. Baina literaturaren indarra sozializatzeko eta munduaren ikuspegi zabalago bat hartzeko. Munduaren ikuspegi magikoa kako txartean, baina magikoa esan nahi dut ez bakarrik halako zerbaitetarako behar duen, imaginazioa hor sartzen da. Eta orduan horretarako mundu hori izateko literatura eta artea ezinbestekoak dira, nik uste. Bai, nik gogoan dut baita ere familiako mutiko bat,
eta ni poz-pozik oparitzen nizkion nire liburuak. Eta egun batean esan zidan, Patxi, eskertuko nizuke ez erregalatzea gehiago zure libururik. Asko eskertzen dizut, baina gero irakurri behar ditut. Eta etxean behartzen naute. Hori, etxean bertan bizi izan dut. Eta orduan, konturatu nintzen baita ere, asko erlatibizatu behar ditugula gauzak. Bai. Eta aldiz, erlatibizatuta ere, batez ere eskoletako saioetan, lilura ikusten dut, batez ere lehen mailetan, haur txikiekin, ez? Ja gazteekin institutuan deskonfiantza ikusten dut, ze txapa sartzera dator tipo hau, ez? Eta orduan, uste dut gurea dala baita ere trampak egitea, ezta? Trampa estetikoak, benetan, hori ondokoari, ez, begiratzeko, ez dakit, ez? Juan Mayorgak, Espainiako dramaturgo batek esaten du, idazlearen lana dela munduaren zarata entzutea, eta zarata hori poesia bihurtzea, ezta? Eta behar bada hori ere bada gure lana, ez? Joldin agertzen da, ez? Ariketa matematikako fitxa egin behar den arte, ez? Baina hitzak badu magia bat, eta hori askotan ez dugu ikusten, itxututa gaude. Eta literaturak behar bada betaurreko egokiak eskaintzen dizkigu horretarako. Eskoletan esperientziak era guztietakoak dira. Eta eragin handia du irakasleak, ezta? Maistrak edo maisuak, haien bitartez sartzen dira edo ez da askotan. Eta guretzat motibagarria izaten da saio horiek egitea, eta beste batzuetan pena hartzen duzu, adibidez liburu desegoki bat irakurri dutelako edo modu baldar batean irakurri dutelako, edo oraindik ere fotokopiatuta irakurri dutelako. Baina oso interesgarria da harreman hori, aurrekin egotea. Eta aurrak ere, idazlea ikustea ere, izugarri harrigarria da beraientzako. Batetik ez dute pentsatzen liburu horrek egilea duenik, eta baldin badauka hila dago. Eta batean ikustea olako emakume arrunt bat, eta benetan zuk asmatu duzu. Eta zu realikoa zera, futbol taldekoa. Eta zu eskonduta zaude, diru asko irabazten duzu. Hau da, nik uste, ni beti pensatu dut bataz beste, topaketa horiek ikasleekin, onuragarriak izan direla nire kasuak. Eta egin ditut piloa, orain dela denbora eskulti nuen, baina beti izan da onuragarri. Eta nik uste, bueltatu izpizka Joan Cruzek esaten zuena, hitzak esatea gaur egun ebokazio hori, testua ondo esan da, poesiak entzutea horrekin, baina desiatzen dago, hori da magikoa. Gertatzen da bizi gerala mundu batean, non ez dago lekurik hortarako, eta erosten dira, diskoak, diskoak ja oso de mode, dago, Spotify o programak hortarako, baina hitza besteari kontatzea amak edo amaizak edo izeba kontatzea ez da hori horrek. Ez dago aurrik horren aurrian zehatuta geldituko ez denik, txoratuta, eta helduak ere bai. Nik uste momentu enten oso momentu ilun batean gaudela, ahotskotasunari buruz. Osea, gaude, ez fin, utziko de beste egun baterako. Desberdinak dira, zuen poetikak desberdinak ere bai, baina zuen izendatzaile komuna dela uste dut, nola ikusten duzuen umea. Beti umearen alde zaudete. Zergatik da hau garrantzitsua? Nik umearen alde, ez haiti inoiz, burutik pasa umearen alde, nik esango nukene, nik umea serio hartzen detela. Behar bada txikitan, nire baitan, barnean, nik uste txikitan, ez dutela serio hartzen. Kejatzen nintzen, iso, mina dauka, ez da ezer, zea daukat, ez, osea, behar bada hori gorde dut.
serio hartzea. Papai, zer gertatzen zaizu, ez aidazu. Alde baino, serio, entzutea, eta entzutea agian gure baitan dagoen, oraindikan kexoso, kexati dagoen ume hori, genio txarrez batzutan, beste batzutan emozioz blai, serio edo ulertzen didazu, ez da? Ez da serio parreiten ez duelako, baizik benetan gelditu eta esan, bueno, a ber, mia, zer nahi duzu? Bai, hori da, eta ni ados nago Mariasunekin. Eta gainera, haur literatura ere ez da izan behar haurra protagonista duena, ezinbestean. Protagonistak izan daitezke animaliak, izan daitezke hori da gure privilegioa, ez da? Helduak, aitonamonak, baina denak izan dira haur, ez da? Eta nik uste, bai, aurraren begirada hori, ez da? Eskoletan ni behintzat ikusten dudana, edo parkeetan, ez dakit, askotan saiatzen naiz sartzen haien begiradan, ez da? Zer ikusten duten, nola ikusten gaituzten helduak, ez da? Ze mundu arraroa utzi diegun, ez da? Helduok, ez? Jolasa ere, literatura ere askotan seriotasunarekin lotu izan dugu, eta bai, naiz eta aurra serio hartu, bizitzak ere badu alde ludiko hori, eta uste dut, helduen literaturan ez digutela uzten, hori, behar bada aur literaturaren privilegioa da, ez da, umorea, eta baina umore dotorea, ez da. Ze hau ere esan beharra daukat, uste dut aurrentzako gauzak lotzen direla zaratarekin, ez da? Pailazoak, musika, zarata, bulla. Eta aurrak ere gauza delikatuak estimatzen ditu eta eskertzen ditu. Eta behar bada, aur literaturaren ahotsa holakoa da, gauza xume bada, ahots apal bat, baina kasu egiten diena, besteei, kasu egiten diena aitona monei, ez da? Ez dakit, gaur egungo aurrek esaten dute, eta zuk zer izan nahi duzu handitan, behar bada, noizbait idazleren bat egoten zan lan, baina orain youtuberra esaten dute, edo noski futbol jokalaria. Baina behar bada hori da gure lana, aur horri begiratzea eta aur hori eustea. Bai, gero alde hitzak, aurraren alde hitzak badu euskaraz beste esan nahi bat, aldean, alegia ondoan, eta literaturak badu aurrari akonpainatzeko zea bat ere, ezaugarria ere badu. Aurraren ondoan jartzen gera, aurrari akonpainatu egiten diogu, eta literaturaren bidez, bera mundua deskubritzen ari den bitartean, ondoan sentitzen gaitu. Ipuina kontatzen diegunean, edo poema bat esaten diegunean, ondoan sentitzen gaitu, bere ondoan. Eta baita ere, geure burua alde ludikoa esan du, Patxik, eta alde, baita ere alde komiko, edo alde, humoristikoa ere, hor dago, eta umearen aurrean literaturaren bidez nolabait erakusten dugu gure aurtasuna, gure ahulezia, gure komikotasuna, alegia guk ere aurra bezala ezintasunak ditugu eta egiten ditugu gauza oso barragarriak bizitzan, ez? Orduan, ondoan jartzen geranean, alboan jartzen geranean, akonpainatzen diogunean, hori ikusten dugu gugan eta guk eskaintzen diogun literaturan, nik uste dut. Horregatik estimatzen duela umeak, baita ere. Eta behar bada, literatura lotuta dago sekretuekin, ez da? Bai. Mundu sekretuarekin, eta hor aurrak identifikatzen dira. Eta gogoratzen naiz, Juan Cruzek eta biok 4 eskuetara idatzi genuen Paularen 7 gauak, ez da? Bai. Eta nik gogoratzen dut, liburu horren oinarrian, nire haurtzaroko esperientzia badago. Nola pasatu nuen lehendabiziko aldiz gau bat ospitalean bakarrik, ez da? Jo, ze bakardadea, ze tristura, ez da?
Gero horri nola eman genion buelta literarioki, ezta? Hori da, ezta? Behar bada sekretuen munduarekin lotuta dagoelako eta aurrek sekretuak entzun nahi dituztelako, guk bezala. Maria Asun, zure lanetan protagonistak oso berreziak dira eta munduan beren lekoa bilatzen dute. Elefante txori bihotzak azkena dirudi, baina azkenean lehena da. Ijoldik zelantza handiak ditu. Zure protagonista guztiak, JJ, Maider, Ijoldi, Xabi, gizartean barruan bizi dira, baina bakarrik daude. Eta azeretuak. Asko azeretuak. Barregure ematen dize. Nik uste haserre hitza gustatzen zait niri. Osea, nik uste apatiko izatea da gauzarik itxusiena. Osea, nifu-nifa esaten da erderaz, ez da? No, haserre izatea da, pizkat rebelde izatea, inkonformista, ez duzu nahiko, errutzika datorkit, arkakusua datorkit, ez da jaio bezain pronto esaten duela, bueno, zenbat denbora dauka bizitzeko. 15 egun, behiratu behar izan nuen gara jortan enziklopedia batean, orduan ez interneten. Bueno, 15 egunetan bizi berdet, eta joan berdet Errusiara, eta bai, azarre genio txori, ez da genio, edo deitzen zaiona erderaz, baina baita ere inkonformismoekin lotuta da ona, abentura zaletasuna, arriskuarekin, nik uste hori da adibidez baten etorren nik kontatu gabe, ni ere horrelakoa izan naizelako, claro, arriskuak hartu ditut, beste askok bezala, eta ez nabarmenak, ez sola, Everestera joan nintzen, ez nintzen Everestera joan, baina arriskuak hartu, eta batzutan galdu, eta beste batzutan irabazi, eta azarrea alde hortatik gustatzen zaitit hori. Ze, azarrea da mogiarazten zaitu. Venga, horrera. Eta gero nik esango nuke baita ere direla xamurrak edo sentiberak, nolabait esateko. Azarre eta sentibera. Eta hori esanaz esaten dugu, bueno, baina nik ez egiten ari naiz. Azken finean, literatur orokorrari atxikiten zaion podere hori, nola isladatzen den idazlea, nola... Aurre eta gazte literaturan, nik konbentzituta nago, gu ere islatzen gerala. Gure baitatik gauza asko jartzen degula hor, oso modu disimulatuan, maskaratuta, Baina hor gaude, guk beran bizelakoak gera hor ere. Eta alde hortatik pesate, bai, genio bitxikoa naiz da itxura elefante txori bihotza bezala daukadan oso lasaia edo panpiloa edo ez dakit nola esan, genio bizikoa naiz eta azarretu eta gora berakean emozio aldetikan, baina, bueno, beste aldetikan sentibera naiz eta maitasuna izan da beti guia bat ere bizitzan, naiz? Bueno, isilduko naiz. Lekua untiko diet, bestei. Bestea, oiranezkoa da Patxiren lanean. Beste kultura batzuetako jendea, Soa, Selim, Xia Zentzin, bakarrik eta bustan gabe, eta ez ezagunak zure kulturatik, zorginak adibidez. Zergatik zaude hain interesatuta horietan? Begira, Maria Asunek aipatu du hitz bat oso erakargarria, inkonformismoa da. Hau da, aur literatura lotzen da gozotasunarekin, eta ni oso gozozalea naiz. Pastelak eta tartak asko gustatzen zaizkit. Baina, baina liburu batek behar du azukra eta behar du gatza. Gatza ere beharrezkoa da liburu ona izateko. Haserre hori egon behar da. Ez dakit, norbaitek esaten zuen bizitzan 3 pertsona behar direla, ezta? Bata dela
medikua, ezta, sendatuko gaituena, hiltzen lagunduko diguna, bestea maistra, maisua, irakaslea, bizitzen lagunduko diguna, eta bestea, eta oso importantea da, ez esango duena. Hau da, ausartuko dena, gauzak gaizki daude esatera. Eta behar bada horregatik gustatzen zait Afrikara joatea, ezta? Egun hauetan Mediterraneora etortzen ari direnak hurbilago dauzkagu, Kanarietara iristen ari dira pateretan Afrikatik ehundaka gazte, emakume, haur, tragedia ikaragarria da, egunerokoa da, eta guk bakarrik gurea ikusten dugu, ezta? Gure pandemia, gure itxialdia eta Trump, ezta? Behar bada, baina mundu asko zabalagoa da. Eta uste dut haur literaturak ere hori ematen digula, ezta? Inkonformismoa Tom Sayerrena da, Pinotxorena da, Pipirena da, eta alde hori uste dut euskal haur literaturak landu duela. Eta gainera, zentsurarik gabe. Esan nahi dut, guk denok hiruro daukagu esperientzia, gure liburuak itzuli direnean beste hizkuntza batzuetara, Maria Sunekare aipatzen zuen, Txan fantasma liburuaren bukaera, behar bat aldatuko bazenu, hobeto, ezta? Goxoagoa, azukre gehiagorekin, hobeto. Uste dut mundura begiratzeak eta ikustea benetan dramak beste askok dauzkatela eta askoz ere larriagoak ondo dagoela. Naiz eta hori beti komeni den gurea ere ikustea, ezta? Eta dramak ere Euskal Herrian izan ditugu urte gogorrak, diktadura aipatzen genuen, baina gero urte oso gogorrak izan genituen. Eta 3 egon gara gaizki, haserre, ez genuen pakerik, ezta? Ez genuen sortzeko askotan gogorik ere ez idazteko, ezta? Batzuetan ez esateko, baina ja ez dakizu zeri, ezta? Zer violentziari, ez dakit, oso garai gogorrak bizi izan ditugu. Eta behar bada literaturak, haur literaturak ere bai, eskaini digu babes bat, refugio moduko bat, askatzeko, gure sekretuak ere kontatzeko. Ahozko poesia, literatura tradizionala, baina japoniar forma poetikoak ere bai, dira zure literatur gintzaren iturri batzuk, Juan Cruz. Iruditzen zait zure helburua dela emozioak sentitu, gorpuztu, eta adieraztea. Zergatik, gaur egun emozioak haur eta gazte literaturako gai bikaina dira, ez da? Bai, noski, nire kasuan ez naiz joan bila. Izango da nire izateko modua. Eta emozioak dira munduarekin egiten duzun harremanean sortzen diran erreakzioak. Bai haserrea, bai beldurra baino lehenago dago haserrea. Barkatu, haserrea baino lehenago sentitzen da beldurra normalean. Eta baita ere daude jeloskortasunak, gauza pila batez. Baina ez naiz joan bila, atera intzaizkit horrela. Behar bada, bai, irakurri dudan literatura, irakurri bila joan naizen literatura mota batek behar bada hori ekarri dit, Japoniako literaturak edo Txinako poesia antzinakoak, Txinako poesiak, baina nik hola gutxitan esaten dut, baina errusiar autoreak etengabe dauzkate buruan, eta nik gaztetan errusiar literaturaren irakurle amorratuan nintzen, Dostoievski, Tolstoi, eta gero Pushkin, eta zeak Mandelstam da, hoien oso zale izan naiz. Eta horiek nik egiten dudan literaturan badirudi ez daudela, helduen literaturan gehiago ikusten dira,
baina hor literaturaren ere hor daude, hoien, badakizu, pixka bat, literaturan egiten hasten zenean, da poesian agian gehiago nire kasuan, etengabe agertzen dira aurrean zulo batzuk, abismoak deitzen direnak, ez? Erortzeko, iluntasun horiek eta bar. Eta hoien aurrean, bat sentitu daiteke zaku bat eta pixua, elefante bat, edo izan dezake txoribihotza senti daiteke tximeleta bat, ez? Eta orduan, japoniar literaturak eta jaikuak eta baita herri tradizioko zenbait piezek ere, holako amildegi edo abismo horien aurrean bat tximeleta bihurtzen dute. Bai humorez eta bai beldurrez eta bai maitasunez, eta bai batez ere harriduraz, bizitzaren aurrean, zulo ondioien aurrean, tximeletak harridura sentitzen du. Harrituta dago, ez daki oso ondo esplikatzen, eta deskribatu egiten du, eta hortxe dago bere harriduran. Patxik ideia ona izen zuen. Errakuzi idazten laguntzen dizun gauza bat, objektu bat. Eskerrik asko, Patxi. Zer objektu duzue? Bueno, nik ekarri dute, askotan aipatzen dute, kultura arabiarra eta Afrika eta beduinoek basamortuan, desiertoan, kanpamentua jartzen dutenean, orain, ez dakit edo, iluntzeko orduetan jartzen dute lanpara txiki bat. Lanpara hori pizten dute duna baten gainean. Eman dezagun hau dela duna bat eta hau dela nire lanpara. Eta orduan, norbait galduta baldin badabil basamortuan, urrutian ikusten du lanpara txiki hau. Eta badaki norbait dagoela. Eta segurasko lagunduko diotela. Gostetuta dator, egarrituta dator. Eta beduinoek ongi etorri beroa eskaintzen diote edonori. Bakarrik galdetzen diote izena. Ez diote galdetzen ea merkataria den, kontrabandista den, ez izena. Eta persona hori galduta dabilen hori, eta irakurlea da neurri batean galduta dabilena, sentiaraziko dute, edo hartuko dute printzesa moduan, printze moduan, ze eskainiko diote daukaten guztia. Hilko dute arkume bat, emango diote edateko terik onena, printzesa edo printze sentituko da. Preso ere sentituko da, ze kanpamentu horretatik ezin da atera. Beduinoekin jarritu behar du, bere bizitza salbatzeko eta bidea topatzeko. Eta azkena, sentituko da poeta. Edo sentitu beharko da poeta, ze hitzik egokienak, espresiorik egokienak aukeratu beharko ditu, eta hau da gure lana, bere eskerrona adierazteko. Eta literatura ez da lanpara handi bat, ez da foka handi bat futbol zelaietan edo dagoena. Nire ustez da duna baten gainean dagoen lanpara txiki bat. Hau da, niretzat irakurle moduan eta idazle moduan ere bilatzen dudana, lanpara txikia. Oso ondo. Maria Zun? Arreiten dut, nik askoz prosaiko, naiz prosaika, eta esan didatenean, eukitzeko onduan, zerbait ba. Claro, orain nago, horren horrian, bueno, ni askoz arruntago naiz, eta esan, aitortu berdet, erretzaile amorratua izan naizela, orain dela urte bete terdi arte. Eta utzi dio dala, erretzeari, hartuta, eta horren partez badaukadala hemen txiklean. Eta beti, ordenagailu onduan, daukadala leno, dituen zigarroak, horren partez txikleak ditu dala. Eta egia aitortu behar dizuet, erretzeari ustea ondorioa dituela literaturan.
Osea, zer nahi dut, ari naizela olako desierto zea bat pasatzen, irudimenarena eta zearen ideiarena erretze kontu horrekin. Entzun diet beste askori ere, ez da original baterez. Baina, egia da, nire objeto magikoa dira txikle arrunt amerikano batzuk. Baina, bueno, atxiri entzun da, asmatu beharko dut zerbait landare bat edo. Juan Cruz? Bai, bueno, nik bira, gure izo batzuk. Ni erregaz emozionatzen naiz, idazten hasten naizenean, eta egiten dut kamioi bat bezala, abiatzen naiz, edo tren bat bezala, eta gelditu ezinik joaten naiz. Eta orduan eukitzen ditut, korta matxo, esateko, zera batzuk. Hori gehiegi emozionatu gabe. Eta gero baita ere, hitzak berriz ere txorrosteko, errepasatu behar dira asko. Eta gure izak behar dira. Gure izak behar dira. Eta pena ematen du, hain beste lan egin da, pena ematen du, baina kenduen behar da. Kenduen behar da, ez dago beste Izugarri. Barbara ez dakit ikusten duzun, baina Juan Cruzen atzean ikusten dira hiztegi asko. Dizionari asko, eta, klaro, gero hori da gure lana. Ezagutu behar ditugu hitzak, baina gero asko ezin ditugu erabili. Bai, egia da. Bai. Ezkerrik asko zuen denboragatik, eta zuen ideak eta esperientziagatik, gurekin partekatzeagatik. Zorte hon, eta laster arte. Eskerrik asko, Barbara. Eskerrik asko, placer. Eta bestei ere bai. Placer handia izan da, Bezarka handi bat, denoi.